Kaixo, orain azalduko dut atzera elikadura nola ebidentziatu dudan ikaslei bidalitako 2 lanen bitartez. Lehenengo lana izango da PDF bat eta PDF horretan egongo da berez aurkezpen bat, ikaslek egindako aurkezpen bat estatistikari buruz. Eta bigarrengoa izango da Excel fitxategi bat, baita ere estatistikari buruz. Lehenengo lanean erabiliko dudan atzera elikadura mota izango da bideoskoa. Eta horretarako erabiliko dut berez Screencastify programa. Eta bigarren lanean Excel fitxategi horretarako erabiliko dudana izango da atzera elikadura mota, erabiliko dudana izango da ahozkoa. Eta horretarako erabiliko dut Vocaro programa. Bertan, 2 fitxategi horietan, egingo dudana izango da adieraziko diot ikasleari zer egin duen ondo eta ze hobekuntzak egin behar dituen. Lehenengoan adibidez, estatistika izeneko fitxategi honetan, hemen berez dago ikasleak egindako aurkezpen bat. Eta nik ikertu egiten dut lan hau, pixka bat, analizatu egiten dut, eta lehenengo begibistan, nahiko ondo egituratuta dagoela, esango diot bideo horretan. Eta baita ere, nahiko argi ikusten dela, eta orokorrean ondo laburtuta dagola, ondo adierazi ditu hemen ezaugarriak, faseak zeintzu diren, estadistikan, baita oso ondo antolatu duela taula, grafikoak ere ondo egin dituela, berez, azterketan ere hemen taulan datuak nahiko ondo adierazita daude, gainera ondo adierazita daude, markatuko diot ere oso ondo egin duela markatzea zer den garrantzitsua, eta hemen azkenik egin duena izan da datu horiekin, egin duena izan da atera datu batzuk, ondorio batzuk. Baina berez, Screencastify programarekin egingo dudan bideo horretan, atzera elikadura landu egiten dena, eta ikasleari zuzenduta dagoena, lan hau egin duen ikasleari zuzenduta dagoena, bideo horretan esango diot ere ze hobekuntza egin behar dituen hemen. Adibidez, nire ustez hemen egin duena izan da maiuskula gehiegi jarri. Hori esango nioke, pixka bat, azalduko nioke zein puntutan, adibidez hemen, bideo horretan, ez erabiltzea maiuskula gehiegi. Baita ere, esango nioke, kolore gehiegi erabili dituela. Adibidez, kolore gehiegi ez erabiltzea, eta adibidez, diapositiba honetan ere adibidez, grafiko gehiegi daude, orduan grafiko batekin agian nahikoa izango litzateke. Eta gero adibidez, diapositiba gehiegi ez kargatzea. Eta nik ikusten dudan abantaila atzera elikadura mota horrekin, hau da, bideoz sortu dudanarekin, abantaila da bideoarekin, ikaslari oso ondo esaten zaio nun egin duen akatsa, adierazten zaio, nun egin duen akatsa oso ondo adierazten da, eta zehaztasunak
oso ondo adierazten direla. Desabantaia zein da, bideoaren denbora agian luzegia izan daiteke, zehaztasunak direla eta, bai? Hori izango litzateke, nik ikusten diodan desabantaia atzera likadura mota horri. Bigarren fitxategi honetan, notak izenekoa, hemen, ikasleak egin duena izan da, ebaluazio batean, matematikan, atera diren noten azterketa bat, bai? Nota jarri ditu batetik 10-era, eta hemen egin duena izan da datuak antolatu, bai? Nik analizatu egiten dut hau, eta ikusten da nola egin duen, horrelako egitura bat, bai? Hemen jarri du taula, hemen taula honetatik atera ditu datu batzuk, bai? Formulen bitartez egin ditu, eta gero hortik egin duena da zuzenean grafiko batzuk atera. Bai? Orduan, ni hau ikusita, audio bidez, esango diot, nahiko ondo egituratu duela, taula, datuak eta bar, eta audio horretan, hau da, atzera likadura mota erabili dudana audioz ahozkoa, bokaroren bitartez egin dudana, eta gainera zuzenduta dagoena ikasle bati, lan egin duen ikaslari, hori esango diot, hori ondo egituratu duela, koloreak erabilitu duela oso ondo, bai? Baina, nik hobetzeko esango nioke, titulo bat jartzea goian, ez duena jarri, bai, izenburu bat ez dio jarri, lan honi, eta gero, egin dezakena ere bai da, adibidez hemen, sektore diagrama honetan, eunekoak koloretan jarri, bai? Hori izango nioke audio horretan. Eta baita ere, ondorioak ateratzea lan honetatik. Grafiko hauetatik, datuetatik, ondorioak ateratzea. Ez ditu jarri, eta orduan nik esango nioke audiozko fitxategi horretan. Eta nik ikusten diodan abantaila ahozkoan, gertukoa dela, oso gertua izan daitekela ikaslarekin, bera jakiteko zer egin duen ondo eta zer hobetu behar duen, motibagarria da, eta baita ere, akatsak adierazteko, erresa da, taulan ordenatuta dagoenez, esan dio ezaioket, ez dakitze lerrotan eta zezutabetan, akatsa egin dezu, bai? Eta akatsa gainera esango diot audio horretan, jarri diodala adibidez gorriz, bai? Kasu honetan ez dago arazorik dena ondo egin duelako, bai? Baina adibidez esango nioke gorriz dituenak zuzentzeko, bai? Eta desabantaia zein da atzera likadura mota honetan, desabantaia da, fallo asko baldin baditu, zehazteko falloak nun dauden, audio bitartez ez dira ikusten oso ondo, bai? Falloiek ulertzean nun dauden, zaila da. Eta gero ere bai, formularen batean akatsa egiten badu, audioz adieraztea akatsoiek nun dauden, zaila da. Hori izango litzateke nik usten dudan desabantaia. Atzera likadura mota honetan, audio bitartez. Bale, hau da nola ebidentziatu dudan atzera likadura bi ikasleen lanetan, eta eskerrik asko eskaini didazuten arretagatik.